Nire pertsonalik ez dit eraginik izanen, ez dute berantasi naiz lanean, ikasketak egin ditut, badakit gutxienez egoita zazpi urte artean egin bat duela, beraz niri ez dit eraginik zuzenki egiten, baina ez dakit beste entzat. Beste entzat egiten dut, ondoren goentzat, aurrentzat, eta gero iruditzen zait Frantses gobernuak eta erabiltzen duen argumentazioa, bai iruditzen zait, azken finean gizarte aldaketa bat bideratzen ari dela, erreforma erretreta honen bidez. Mimendua ikusten dut indartsua, ikusten dut jendea langileak mobilizatuak eta determinatuak, aste osoan izan dira autopista blokaketak, enpresa batzu, supermerkatu batzu, eta gaur beraz autobus sare osoa blokatzen dugu, beraz nik ikusten dut mugimendua ez hori indartzen ari behiz. Bada gobernuaren aldetik blokaketa bat, erradikalizazio bat ere gobernuaren gandik, aldiz parean dituzten langileak, dituzten jendea, ba, erakusten dute, ez dutela amore eman nahi, jogatzen ari gira hori, eta hori erretreta erreforma kendu arte mobilizatuak izan nahi.